Gaur bildu gara hemen auzokide batzuk veteranoak, aspaldikoak, eta beste batzuk gazteak, ume txikiekin ikusi aldituzunez. Eta daramagu 25 urte protestatzen gure ibaian kloaka guztiak gure auzoan ateratzen direlako. Eta hipokresia hutsa da, urak hitz egiten duenean, esanez, ibaia garbi dagoela, nutria jarriko dituzte ez dakizen bat herrietan, eta hemen daukagu 34 herri, Amurrio, Laudio, Lujando eta buruak ez daukagula araztegirik, eta eskatzen duguna momentu honetan da obrak lizitatuta daude astea lehen baino lehen kentzen herri erditik usain hori eta kloaka guztiak eta urzikin guztiak aradoaz, herri osokoak.